apaindu dute bere zelofanarekin, baina barruan bakoitzak bere txerria bizi du berdin. Bizitza txerriari eusteko baino ez ginen jaio, bizitza txerriari etekina atera behar zaio. Kaixo guztioi, ongi etorri ezkontza honetara. Ezkontza edo txerri festa, izan ere nik txerri asko ikusten dut hemen. Beraz, esiri lasai eta gozatu. Txerriok ere ongi pasatzeko eskubidea daukagu, ezta? Kaixo bihotza? Zer moduz? Ondo. Zu beti bezain dotore eta fin. Korbata estito larria labana bat zintzurrean, irribarrea lausotzen duen belofina muturrean, baina nahi dut fortzatu bat airera egunaren gailurrean, odolustu egingo gintuzken jendearen aurrean. Bizitza txerriari eusteko baino ez ginen jaio, bizitza txerriari etekina atera behar zaio. Bizitza txerriari eusteko baino ez ginen jaio, bizitza txerriari etekina atera behar zaio. Txerriok badakigu labana lepoan sartuta odolustuko gaituztela. Hoixe jakinda jaiotzen gara. Ezkontza bateko gonbidatu garelakoan goaz heriotzara. Gure heriotzara eta zuen festa handira. Ze uste duzu, Ez dakigula zer egiten zoazten? Ordua iritsi aurretik, janaria ezkutatzeko egiten duzuen ahaleginagatik dakigu. Ez duzu aurkitu nahi gure barruan, nahi ez duzuen ezer. Haragi etxitua gara. Badakigu zer den gantxoaren zastada. Badakigu zer den ondorengo labankada. Ze uste duzu? Ez dakigula gure haragia probatzeko irrikitan zaudetela. Zein zati aukeratu. Hoixe egingo duzu ez alantza. Berriz dena jateko prest zaudete. Eta behin probatuta, denak jango zenizkigukete. Denak, hemendik eta hortik. Bernin, mingain, tripaki, odoloste, 5 axola kolesterola. 5 axola beteka da, zuek txerria jan nahi duzue. Txerrien moduan bizi nahi duzue, lardaskan eta txerrikaritan. Norrote da, historio txerri honetako, txerri nagusia. Zenbat txerri bildu daiteke ezkontza batean? 1, 2, 3, 4, 5... Oker zabiltzate, gonbidatu bakoitzeko 1. Horregatik dira ezkontzak hain erakargarriak. Txerri saldo aparteko abiltzeko gaitasuna dutelako. Mota guztietako txerriekin. Apozar, barbasta, makera, basurde, txerrikume, txerrikeria barra, labana zorrotz, odola bero, eta irrintzia gor. Txerri hilketan, laguntzera joaten diren gonbidatuei jartzen zaien bazkariari deitzen zaio txerrigoda. Bizitza txerria
txerriari eusteko baino ezkinen jaio bizitza txerriari etekina atera behar zaio bizitza txerriari eusteko baino ezkinen jaio bizitza txerriari etekina atera behar zaio. Prest zaudete? Iritsi da eguna, iritsi da ordua. Gaurko txarriko da, astera doa, gora Ezkonberria! Ondo pasatzea da, txerrien antzera edan, eta dantzaren gaur, barra libre, hipertrolak ordaintzen dut. Gabon, Jan Andreok, hemen Flangoloson, zuzenean, etatik gaur Mireia Bilbaoe, Patxiku Bilbaoe, Bilbotar, magnataren alaba, ezkondu da, une honetan, ospakizunetan, ari dira, txarriko da, galanta, gaurkoa,
naiz Imanol, gizon arrunta, fidel formalta normala. Abokatua naiz ofizioz, epaiketetan kabala. Eta bizitzan eman ditudan, pauso denetan bezala. Zehaztasunez antolatu dut, neure ezkontzako gala. Jakin badakit nobia ere, ondo aukeratu dudala. Ondo aukeratu dudala. Champaña gola, pastelabera, champaña gola, pastelabera, champaña gola, pastelabera, escopería cabrera. Champaña gola, pastelabera, champaña gola, pastelabera, champaña gola, pastelabera, escopería cabrera. Garikoitz basurde, bizizalea. Antzematen duzu, eta? Egiten duzue, gaurko hau, zer izango den? Jostailu festa itzela, Eta ni, erdian papi guztiekin jolas egiteko prest. Baita, zera gaia, emazte gaia, pianisti, Antzematen duzu, eta? hau zera, cóctel de champán! Morerita bai! Garikozen jaiota zerbitzen dut bihozaz, nirekin kontu sari boda honetan mozaz. Con mis contradicciones jaldun berri de cojones, maitasun historia guztia bueno sobi, baina danean serio ezkontzan que remedio, yeah! Gotako euskaldun berria amen zuekin, Gaur bai, vienes dut nahi, Gari, eres un tío guai, compromiso kontutan no egin hau zain, Garikoitz da house. Gau ere don perfectu izango da sorteko, naiz eta ez balio irri ateratzeko, errenteria. Moldovika Mirena Ajuria, emazte gaiaren lehen guzua eta ezkontza honetako pianisti. Beatu, errepertu oso zabalakaz, nahi zuen jotzuen. Beethoven, edozein kanta eskatu, lasai, modan zenak eta modatik pasa ez dizenak. Adibidez, Freddie Mercury, programa horrek. Sabes aldiaz, bezek ititxe. Eguzu, ekatu horreta mantuta guzti. Baina gauza bat bakarrik. Pakitek ez. Paquito Chocolatero, ez? Ez. Paquito Chocolatero, ez. Eta baitzeko, txusa! Bizitza txerriari, eusteko baino ez dinen jaio. Bizitza txerriari, kaixo guztiak. Txusa, etorri zara! Zer egiten duzu nahi? Maitia, ze guapa zaude. Galdera bat egin dizut. Imanol, mesedez. Zu konbidatu zu? Bai, zure aita asko guztuko zen. Utzi parkera nahi. Zu balde etorri zaren bidetik. Zer esaten ari zara, Imanol? Zu esatu. Txusa atsegin dut, eta nire ezkontzan egotea nahi. Hori da, ez dut bizkarrik. Ez
Bueno, lekura! Menua! Eskur ordaz biko itxurak erixa! Kabare txampan kotela! Oli ospindutako ensaladia! Onjo mikatzen errebentua! Itxas zurrupak isa! Desio zurrupak isa ronaz! Ostia bila eskontza tarta! Kafe baltza! Eta odolostiak ordainetan! Honein! Eskerrik asko. ¡Prima! Hoy tenemos. Manizales y Corea. Mañana ya veremos. Prima! ¿Sí o qué? Dame un beso que estás guapísima, ¿sí o qué? Cuñado. Yo soy Wilfred Eñaut, soy el primo de Manizales, Colombia. ¿Sí o qué? Que ganas tenía de verte, prima, que ganas de ver al tío Pachi también, ¿sí o qué? Que esta fiesta va a salir berraca, ¿sí o qué? Porque hemos tenido una merca que está toda bacana, ¿sí o qué? Ahí sabes, ¿Cómo dices? Una mezcla. una mezcla. Merca, marica, merca, galope, farina, fagopi, ya sabes, todo lo que diga esa. Con discreción. Con discreción vas a ver todo el baile, vais a flipar, ¿sabes? Vas a hacer unas noches que se va a cagar la perra. Hoy tenemos, mañana ya veremos, vamos a ganar la comida, Oi, Manol! Vamos a ir para Manol! Etxeko mutiko txikia! Zer guztira! Utxa! Mila esker gomidatzeagatik, ha? Zer gutxiago. Mireia naiz. Emazte gai bizikia llega duzu, ha? Ni pantsua. Ni Manolen aitaren lagun mina. Zenbat gauza bizitu ditugun elkarrekin, Baina gaur pozik egoteko eguna da. Kantatzekoa, Eperrak, badituzu, biegalak. Bai kanta dezagun, bai eta buru gainin, kokata eder bat. Zuk ere, balin bazun, gaztetasun erreguak. Tía Brígida, tío Claudia. ¡Ay, bien, Mireia! ¡Qué maravillosa la voz! ¿Cómo una boda? ¿Quién se casó? Jurés con Chatia. Ah, claro. Y él es el novio. Precioso. Encantado. Ay. ¿Y vos la novia? Sí. Pero por favor, si la niña más linda que mi jamás. Che, Brisky, y si nos casamos tú y yo otra vez de 45 años juntos. ¿Y esta Giles quién es? La madre de que lo parió, vas a ver, Mireia, yo de esta me divorcio, no la aguanto más. Zorionak, 45 urte barru zuek, ezain zoriontsu izatea. Ez da, Manu? Dudarik ez. Ara, Antonio etorri da. Antonio. Kaixo, Antonio. Beste Antonio. Osada, Antonio. Ermuko osada. Manoliño, Eta tia Maruxa. ¿Qué tal, ¿Te acuerdas de tu tía Maruxa? Claro, cómo no, tía. Acabo de volver a verla, tía. Venimos ayer de las Rías Baixas y traje esta gaita de regalo. Una gaita. Ahora, escucha, era de su tatarabuelo, una reliquia. ¿Os gusta o qué? Impresionante, Sí, tía. tía, muy bien. Mira, pues yo os enseño cómo se toca y ya no os demás la gaita, ¿vale? Vale. Mireia, segundu bat, barkatu. Tía. Zu ez zara nire ezer. Eta gutxiago nire amamotea. Mireia gonbidatu nagoelako etorri naiz ezkontza honetarekin. Baina oraintxe bertan joateko eskatzen baldin badidazu, joan egingo naiz. Eta zuri buruz azalpenak ematen hasi berriz. Mira, ez daukat, denbora alperrik hartzeko zurekin. Orain bete zure gidoi hori, eta gero alde betiko nire bizitzari. Flores, ertzai, sargentua. Narkotiko eta desbideraketak. Dago txerri hori, Polizia ez da tontoa, Eta Flores... Gutxiago. Paperak. Papera bezala eta pastela. Patxi
Bilbao? Bai, neu naiz. Atxiloketa egin du bat dauka. Zer diozu? Ta posible. Ez egin inozoarena, Polizia, ez da tontua. Hundik, atera duzu hau guztia, ordeintzeko dirua, Entzun. Zer maden? Suena de maravilla. Ondo entzun dut, Ai, dano daukagu presio bat. Este regalo, tía, este regalo no tiene precio. Zorize! Mehatzarik ez, patxineko? Ni, enago zorgai. Oraindik. Barkatu, tía. Luego estamos. Luego estamos. Siga, siga. Patxi, dena ondo? Ai, dena, ondo. Bero larri egiten duen kanporan. Quieto! Orain ez ba, Patxi, bazkal ordua da. Eta? Hora zaude? Ez dakozu aurpegi honik. Pajarita izango da, tu xamar dakatuta, bero larri egiten duen. Barkatu, zu emaztela jasarantza. Bai! Mireia naiz. Ez zaitut ezagutzen. Flores sargentua. Sargentua? Zain sargentua? Zer gertatu da, aita? Zer ez, lasai egon. Sargentua eta biok lagun, handia. Bai, bakarrik etorri naz, ba ikustela, ikuku bat egitela. Ah, Pero orduan bazkaltzen geratu da. Ai, gustora beratuko naiz, Zer daukagu. Menuan? bai. Zerria! Jakita! Txerri bolako, txerria! Barkatu. Mireia. Bazkaltzen hasteko ordua. Tori baina, alde, men. Ni, zu bezala, zerria zer ezina naiz. Bai. Diruzalea morratua izan naiz beti. Aitortzen dut. Ateratzea eta divertitzea gustatu izan zain beti. Madarikatuari eta madarikatuak zuek ezku luze eta bizi zale dirudunak. Latzak! Pasatu ditut nik hau guztia lortzeko. Latzak, uneaino iristeko. Hemen ez du inork ezero paritzen. Nire izerdiaz lortu dut nik daukadan guztia. Nire izerdiaz eta albokoa baino bizkorragoa izan da noski. Baina ze importa du orain horrek, Zuetako nor importa zaio hau guztia ordaintzeko dirutza nondik atera dudan, Zuri? Zuri? Edo zuri? Ez esan, hipokrita lakoak. Gaur festa dira etorri zarete, abera eskumen moduan. Inor izan ez eta norbait zaretela sinetsita. Beraz, segi. Segi txerriazkara jatera. Ez da eta dirua konponduko ez duen ezer gertatu. Txerri maiteok! Txerri maiteok. On eginda gizuela! Zikinak irastua, zarelko jazabar, besten begitan pizti, itxuzia baldarra, baina txerriak ez du, hain bizi modu txarra,
jatea baita egin behar duen bakarra. Munduan zenbat pose, gerrate eta bomba, izara joen ustez laguntasuna onda, baina ondo bizitzeko ez da nahikoa ondra, inor ez da loditzen, asebarik egonda. Atoak kurri, urdangan dale, ordo txakale, ardiak bale, txarria beti, janari zale, taska ezin da, bete de balde. Ez alperrik urbildu gure artetaraino, askarako bidean urruma eta laino, bertan nahiago lertu konpartitzea baino. Txarri bat izan nahi, pisutxua bakana, azaldar rosa baina, gogortua daukana, bertan gaia duturrez egindako labana, naizta izan zintzurra moztu behar didana. Apoak kurri, urdangak kale, ordo txakale, ardiak bale, txarria beti, janari zale, taska ezin da, bete de balde. Apoak kurri, urdangak kale, ordo txakale, ardia bale, txarria beti, janari zale, taska ezin da, bete de balde. Gora Eskanberria! Gora! Gora! Gora, bai. Gora eta gora beti. Ezkonberri eta zaharrak. Denak dira igualekoak. Ezkontza guztietan, pampin. Bilduma osoa daukat erakusgai, Bakoitzetik badut gutienez dozena herri. Eta ez dut originari minuto batzuk. Baina nik, bardin joraz egiten dut beraiekin, Pampin bildumatua. Ezagutu nahi? Bai! Hei, Pampin azoka! Denak merke dena, bai Pampin azoka! Era guztietako Pampinak! Nork nahi du bat? Begira! Hauze, Pampin nagusia. Denen burua, berak nahiera antolatzen ditu gainontzekoak. Eta me encanta, La purra galanta eta Andres Ale aparta. Zuizo, alprojalakoa. Alabagaitik hil egingo duke, hil. Txaiak edo nu, hori, badakigu. Bim, bam, pum! Mireia maitia, maite zaitut, ez ahaztu hori, inoiz. Emazte baia. Ederrenetan, Opariz bete didazun den bizitza aita. Ezkerrona, besterik ez daukat. Nik aldiz, bizitza oparitu nahi nio. Jode, tia, lotuta ninduzu. Nor, nik? Keba, nire kontuak dira. Historio zahar bat ekarri didazu gogora. Zu ere ezkondu egin zinen. Ezkondu? Entzun behar esan dirituena. Tiporrekin eskondu nahi duzula! Baina tipori nor da!
konforme. Ez daukat bisarik, ez da etxerik. Baina nerekin, barre egiten zuen, joder. Algortako basurdea. Alaxe egiten dira, joder. Gari da zure izena, ez da? Bai. Eta azkenean zer gertatu zen? Presio egin egin eta ezkondu egin zen. Zurea, bezalako monigote batekin. Imanol? Monigote bat? Ez. Imanol, gizon perfektua da. Ai, claro, abertu da Indiana Jones. Correcto de cojones. Begiren, zimurrik ez traje, eta antzeko ariman, Mireia, Laztana. Zin dagizut, bizitza hau zoriontasunez beteko dizut. Baina, zer daukau perfecto? Dena da dardara tatika. Norbaitek egiten dizu barrabidetan pika-pikala. Alboko apaleko hone jartzen urduri. Zertara etorri da. Zin duzu jasan, Zer gaitik? Aitari jaten ziolako. Edo beren ausardia zure gizonkiria baina handia badelako. Jesus! Ara ez dakit noiz ulertuko duen, edertasunaren erotika imperfekzioan dagoela. Tomaia, aurkitu du jostailu erbeldek atala. Bueno, norbaitek baldakin non dagoen jostailu imperfektuen apala. Nola? Perfekzio honetatik alde egin edu dara. Ai, azkenean vampiro de Gilalbat! Ei! Nik bai! Iez egin nahi dut hemendik. Guazen hemendik, Imanol? Bai, maitia zer. Zer jakingo zerutiko Guazen hemendik, dio bakarrik. Mireia, ez gara gune. Jarri hanka lurrean, hau bizitza erreala. Jarri zuk ere oina lurrean eta lanera. Se acabó el pastel nupcial. Pam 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 pam. Gabon jaman geoken azken orduko berrien arabera Patxiku Bilbaoren alabaren ezkontza diru zikinez ordainduko da. Bilbotar magnateak 1.000 milioiko diru desbideraketa egin omen du Ibertrolan. Kantu zarrak diruen bezala, jesui enuak baltzarazela dineude kar. Dirua baltzaranean bardin gaztaten daude. Baltzarazela dineure, hai bidiezu tardure, ardua baltzara bai eta ideleke eraten deure. Dirua baltzara Orduan, zeinek lapurtu zen? Apusten de que herriko dizurik planito. Ese señor, perro bat diretu kalkula edan. Txatimori da bere alaban ezkontza, gutaren potxikotatik pagatzen? Churro, dice, churro. 3.000 millones de euritos. Eso, británico lo ha dicho. Pero tú sabes lo que se puede hacer con ese dinerito, criatura. Ay. Nik jarriko duko lako kafete irrano bat. Jarriko dituzte munduko pedanak. Mucho león, una chocolatería. Chocolate, pizurro y la gente. La putería. No puede llegar a la palabra. Milen carniceria. Tus tiktokerías eta segilanean. Venga. Lo puedo dar vueltas. No, se separaron su... Que no me nada, Paco, ¿y tú qué harías un poco de ese dinerito, Hau saldu eta zuen begiristak ikendu. San Martinetan nintzen da txarriza. San Martinetan nintzen da la txarriza. Eta esako la
inori okurriru, hemendik pagabarik aldeitzia gero. Ojito con eso, jarten bana iztentzen. Hostia, jako ditugu. Beno, zaudete izinik, nortu zaete zuek hau azalatzen azteko. Pues nosotras, trabajadoras que trabajamos muy honradamente. Tani etxe santu ondako etxeko andran askatu bat, Dano moru, 800 euroko soldata bategaz. Eta traizu horrekin familizia bat aurrera. Ta gainera ahora 5 euro hirien, urte amatxukeran lagunekaz afari bat eitzeko. Así que niri ez galbantzuek ikutu, Pako, kasuelie bete-beteen jadauketeta. Korrata duen enpresarizio, politiko, Danisa santuagaz. Ta nervio zaparate manaz, Pako, nervio zaparate manaz. Pako! Zuri zenbat pagatu era, eskontza hau. Zuei esango zuek, txarriak! Jaso zerura kopa eta egin pozitopa, gaur gure zoriona geure eskuetan dagota. Zertarako gauden men gaur ondo pasatzeko, mundura jaio ginen alik eta hobe bizitzeko. Jaso zerura kopa eta egin pozitopa, gaur gure zoriona geure eskuetan dagota. Jaso zerura kopa eta egin pozitopa, gaur gure zoriona geure eskuetan dagota. Oso! Gora eskondegia! Gora! Egeraz badituzu behiera! Ertzan sargento. Narkotikoetan desmiraketak. Loreak. A ver, kutsipaldi. Emi, ero! Mireia. Usaindu, dazkatu eta aditu. Sentitzen duzulako zarazu. Zu zare hori. Horputzari utzi oso mugitzen librez bagabitza. Zer da
Ni bai. Zu ere bai, ezta? Bai, jendea oso ondo pasatzen ari dela dirudi. Bai, dudarik ez. Zera, Maitia, 5 minutu barru opariak banatzen hasiko gara, ados? Burua gizonentzat, eta abanikoa emakumeentzat. Horko horri burua. Bakoitzari berea. Imanol. Maitia. Imanol. Imanol. Zer duzu? Nik ez zerrez eta zu? Ni aspertuta nago. Gure ezkontza da eta non zauden ez dakit. Nirekin ez behintzat. Ja, horko hori. Horko hori izena Txusa da, Txusa. Zein bidatu behar, Mireia? Hau jakin da igualez. Maitia, ez du Txusa, Nik zu ikusten zaitu, itxu. Azala zahaztu eta behingoz pertsona ikusi. Nola pertsona, zer da jakiterik ere baldago. Ez gizon, ez emakume... Mireia, Zer? ezia zu berriz holakorik egin ditu. Lotxagarri utzi duzu. Lotxaga? Zure aspaldiko egonezina baretzen zaiatzeagatik, lotxagarri. Imanol, azken hilabekotan gauero entzun dut zure loan. Txusa eta zure aitaren zela. Eta nik zuk lasai lo egitea nahi nuen. Ba, honela ez, Mireia, hartuko dut duan pastilla lo egiteko baina horre. Ez. Mireia. Hasi zego pariak banatzen. Nire entzezu bat ere gustatu. Mireia. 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 Txusa. Mireia, zer duzu, zer. Imanol, ez dakit zer gertatzen zaitu. Ergel bat da. Ez da izango horren besterako. Zer gertatu da? Niregatik izan da, ezta? Etorri zarenetik ez dauka besterik buruan. Zeu bakarrik. Sentitzen dut. Esaten dituenak ez dute inongo zentzurik. Eta nirekin txu eta gor dago. Zenaren maztergarenik ere ez du ematen. Zazu esan horrelakorik, favorez. Txusa, seguru egongo da ezkontzarekin ez da? Nola ez da seguru egongo? Zuk zer gustuzu esaten, bikote perfektua osatzen duzuela? Bizitzako egunik ederrena irudikatu nuen gaurkoa. Ondatzen ari. Ondatzen, haran gehiago, benetan ondatzen ari dela uste baldin baduzu, egin zerbait. Zuen ezkontza eguna da, bai? Beira hasteko, zoaz komunera eta garbitu aurpegi hori. Dantzan ikusi nahi zaitut, bai? Burdia mugitzen. Begibiak ondo itxi musikari bidea zabalduta sentitu ta ritmoa bada bintxatxa eta libre egin dantza zu libre baldin bazabitza libre zokak askatu eta zoaz. Imanol, zurekin hitz egin nahi dut. Nik ez ba, Oparia eman nahi dizut. pari gehiago ez, favorez. Zure antzera, zer ba? 2 metroko txorrota da. Komoratzen? Bai, haie garaiak ari. Gehiago nahi dut. Erotu intzara! Joder, patzi, ondo apuntatu. Gainean zerrat, zorduzu guztiaren zerrenda. Diru mordoa,
patxe. Bazkaria ere. Horrekin ordaintzea pentsatuko duzu, ezta? A ber, eta zuri zer sola hori. Bueno, nire zatia. Ez, nahikoa eman dizu. Banatzen duenak, basatia dira bere txatartzen du. Kitxo. Kitxo, ez dut uste. Nola jakin duzu ba? Patxi. Polizia ez da tontoa, Venga, azteko, soinean berbaso guztia emango dirazu, Bentsa. Bentsa marroia. Kriston marroia da daukara. Bai, sinesten dizut, patxi. Hipertrola 6676 expediente zenbakia, 20 urtetan, 3.000 milioiko despideraketa. Zergatik, patxi? Enintzen ni ergelena izango ez da. Hipertrola ez da zaila antzematea diru negozioa non dagoen noren eskuetan nola. Kartak mai gainean jarrita, eta nik jokua jarraitu baino ez nuen egin. Eta saileko burua izendatu orduko kontadore guztiak trokatu egin dituen eta bai, tanta. Bera, pisa zuleran. Eta dirua, poltsikora. Nola uste duzu, ordaindu dala bestela eskontza. Nire alaba pozik ikusi nahi duen. Nire alaba gaitik bakarrik egin dut hau. Nire alaba gaitik bakarrik. Nor da bilor? Baina txerria ez da berez pototzen. Txerriari jaten eman behar zaio. Dirua! Diru fresko. Bai. Imanol! Hoy tenemos, mañana ya veremos. Hoy aquí ven el primo más primudo, ¿sí o qué? Y Manolito, que nosotros ya somos familia, ¿sí o qué? Es que el que es primo de la Mireita, también es nuestro, ¿sí o qué? Antes, pero ¿por qué no traes un poquito de esta mezcla? Que está tan mezcla, ¿sí o qué? Venga, hombre, no digas pendejadas que no te vas a sentar bonito, pues, ¿sí o qué? No, Wilfredo, yo no soy un ladrón. Parada, que no me digas, tengo aquí mismo el dedo que No, no no. ¡Ope! Hoy tenemos, mañana ya veremos. ¿Y Manol ikusi duzu? Pues no lo vi hoy, pero la boda quedó estupenda, ¿oíches? Tía Brígida, ¿mires nada? ¡Ay, yo quiero otra copita! Pará de copita. Dios, hostia. Ay, Mireia, pero qué cara traes, ¿qué pasó? ¿Mires nada ikusi duzu? Ay, no lo vi, no. ¿Y Manol? ¿Pero quién es, Imanol? Ay, tu esposo, torpe. Que yo quiero una copita, Sebastián. ¿Y Manol? Imanol, Joder, nirekin egon arte ez diaz guenea Eta pakela. nahikoa da. Nire papera betetzeko eskatu didazu eta hori egingo dut. Beno, munduko nori politena zure parean, Bai, ¿mires nada ikusi duzu? Ni kriston tipo naiz, Jatorra, detalista, atrevido, mendiplana dagoela, pa'l monte, ondartza, pues a la playa, a una playa. Pues bombo. ¿Mires nada? Que si hay compromiso, me cago yo, me parto, me rojo yo ahí, que hay compromiso para todas. Bai, ¿mires nada? Comportu behar du. Caballero, vení, que estamos acá, vení. ¡Ay, Manuel! ¡Ay, la mierda, la vomitona! Te dije que no tomara tanto, lo dije. Zuk badakazu ze zortea daukazu, Mireia moduko pertsona bat ondoan izan da. Utzizazu pakean, Mireia, bai? Ez erabili bera nigan hurbiltzeko. Zer? Manuel, nik ez daukat inolako beharrik zuregan hurbiltzeko. Ja. Gure aitarire gauza bera esango zenion, ezta?
Zuri ez dizkizut kontatuko zertzuk esaten dizkion zure aitari. Baina entzidezu esaten berak zer kontatzen zidan zuri buruz. Ez dut entzun nahi. Hori ez. Egunero errepikatzen zidan zure izena. Zenbat bete zintuen esateko. Hortxe, nire eskontza oparia. Madarikatua gure bizitzan agertu zinen eguna. Aita gabe utzi ninduzun. Ez Imanol, ez. Beste hori alanik, gogoratzen, zeuk utzi zenuen aita semeri gabe. Eta zure aitak mundu oso bat maitatzeko adina maitasun zeukan. Ez dut ulertzen. Zer sentitu zuen zure. Zer nire gorputzean, Imanol? Nola bukatu zuen. Nire Espainien artean, Nola iritsi zen zu. zer jartzen zaituen urduri? Nire usaiak? Nire hautsak? Edo nire gorputzak, igual. Ni ez naiz homosexuala. Jode, eta nork esan du hori. Mireiarekin ezkondu zara maite duzulako izango da ez da. Jode, Imanol, zure emaztea maite duzu. Zer nahi duzu? Zer hostia nahi duzu? Zer ez bila zabitza? Zer nahi duzu? Konbidatu guztien horretik arrastara pasatzea? Behin! Musu eman izulako! Joder! Zer nahi duzu? Denen aurrera lotxarra gelitza? Edo beste musu bat nahi duzu? Hori da, ha? Jasoa! Gustoko nortzula? Berotu egiten zarela nirekin? Hori da, ha? Bero jartzen zetu da. Bai, Imanol, bai, zua. Batoli, nire ezkontza Maria. Endutxua zara maitatzen ikasteko. Eta hasi zeugan. Bizitzan beti egin izan du bestek espero zutena. Neu naizelako neure burua onartu nahi ez duena. Alegindu naiz neure bidean ingurukoekin pentsatzen. Orain ordea neu izan nahi dut, baina ez dakit nor naizen. Neure barrura begiratu ez, eta bihotza izoztu. Orain ezin saiatu arren, inor barrutik maitatu. Maritxu, Bargasta zerrialena,
Mutila da esan zioten nire gurasoen jaio nintzenean. Txusek bigila dauka. Txus mutila handia egingo da. Baina 8 urte nituenerako nire arreben jantziekin jazten nintzen. Txusa nintzela ametxe egiten duen. Bueno ez. Txusa nintzen. Amak alakorik ez esateko esaten ziren. Aitak ihes egiten ziren. Begietan beldurrez. Bizitzaren naufragoak. Ukapenean erresteratuak. Gorputz honetan txerri bilakatu zuten emakumea. Urdanga batzuentzat, Maritxu eskola lagunentzat, zerrialena lankideentzat. Gaur Txusen azalean bizi da Txusa. Gorputz extrañoa ez zitzaion horretan. Babesa bilatu du azkenean. Bihotza lotzetatik erbesteratua, ezpain lehorrez busukatzen mundua, baina sutarako moztu zuhaitzak, telefonoz azken hitzak, ez dizu hitzarik emanen uda heltzean, ez esaten ez dakigulako esaten bai, nahi dugun horren atzetik baino, nola heldu naiz nionaino, nahi ez dugunaren iesi ematen eguna, zoriontasunaren morroia ulak, zerbaitengatik borrokatu ordez beti zerbaiten kontra, gure besarkadek larritasun minez, maitatu eta bildu baino ito egiten dituzte besteak. Kabroiak, akatu egingo ditut. Gezurretxo basatia. Zoaz, Bai. Opariak banatu behar ditut. Zuen sekula pentsatuko hau berriro zengo nuenik, baina... Non egon zara orain arte. Ados, bihar libre basaude eta... Orain hitz egiteko... Zain izango dutzu... Barakan salto egiteko prez, Bihar. Taura garelako gara naufragoa,
putinaren putzu geldian, inork ez dio begia, ondokoa itoz azalaratzen gara. Gure beserkade harritasun minez maitatu eta bildu baino ito egiten dituzte besteak. ¿Con la novia? ¡Oh! ¿Con la novia? ¡Brazo! Pero bueno, Merche, que te dicho que era un secreto. ¿Con la novia? Gari, eskunde aquí, cállatola. ¿Cómo no? ¡Es lo nuevo! ¡Es lo nuevo! La madrastra que muy buena. Directo sale, Ya, pero ¿dónde ha sido la celebración? Bueno, ya me engaña chula. Nosotros, a lo nuestro, que tenemos una sortilla con nosotros. Gertatzen lanean, Pako, gertatzen gertatzeko! Hau zer da? ¿Zer da? ¿Zer da la que no has hecho tú a nosotros? Ay, Paco, que llevamos 15 años trabajando juntas, mano a mano, hombro con hombro, pechito con pechito. Y tú lo sabías o no lo sabías. Sabía lo que tenía que hacer yo al salir de aquí. ¿Lo sabía o no lo sabía? Sí, lo sabía. Fregar escalera. Porque con lo que tú me dabas, no me llegaba ni para comer. Paco, para comer, Y yo que pensaba que tú y yo éramos de la misma... de la misma pirte. Que te pinche y te la sangre. Nirea, gabonetako zazkit gabe joan zen zuregatik. €1 aurreratzeko eskatu eta ezetz! Esan zenidalako, joder, Paco, un puto euro, baino ez. Erregunean izan ospitalean zazkit puterik gabe. Joder. Mundu honetan egitan maite izan nagoen pertsona bakarra, hostia. Hilko zaitu, Paco! Mira, Paco, te lo has escuchado, ¿eh? Amigos del camino, los amigos no lo quieren, ¿eh? Lo sabes, ¿verdad? A ver, la luz, la otra, no llega. Mira, yo lo sé, pero os voy a contar, ¿eh? Y cuando los celos me ponen la mano, sé que me está ganando, ¿eh? Y eso no lo admito, Paco. Nik ez, ni baitut erpina zu. Amabost urtez baitut, Eso zan izun azkena bat dize, osaba, lan eukin eta nire negozizioa jarri. Ez, ina, ez. Su número emocional baino hobeto, noa emozioa zuretik. Nire ilusio ditu, osaba? Ez zon zeitzea zure interesari, nire ilusio Zaikua! Zeko klase dau, jankailua! Niri esker iritsi zaeten erata. Kale borritik atara eta, eman dituet bizitzeko modu bat. €800 gaitik, bai. Baina seguratu bat, kotizatu bat. Lana pilatu behar eta baskaria doainik. Agatu ikustuzu! Kalean eskean ibiltzen zinean eguna ja. Eso es verdad. Que me ganaba la vida por la mente leyendo la mano de la gente. Eta zuzen daukatu niri depolatzeko, ba. Jonki kabroia lakoa. Gaizkotu zenuen. Gaizkotu zenuen zure ama, zeu bakarri, bai, disgustuekin. Eta zuze? Norbere negozioa, norbere... Horretarako aparteko kasta bat behar da, zuk inondik inora traukatzuna. Beste bi hauek modua, a ber, niri esker hemen norbait zarete eta hemendik kanpo zarez. Graduaua ez daukanak selezio emango dik niri. Naikura! Bai, dirua egiten asmatu dala, bai! Baina zuek ez Txerria, Paco! A ber, zinetu kuzu, Alaxe da bain, azken orduko berrien arabera, polizia, areko barruan da, Patxi Bilbotaren handiaren
mugimendu guztiak orpoz zelatatzen. Gauzak bidean daude eta txarri zalda usaindu egiten da. Delikatezen. Baina guk galdera bat daukagu egiteko. Zer dio Mireia Bilbaoren magnataren alabak? Bazekien bere aita zerrikeretan zebilen, ala espero entzuen opari batekin tomatuko da. Alaba da, gantxoaren zaztora itzela izanen da. Mireia, 5 minutu barru dantzaldiaren ikasiak. Zertan ez zer? Endo irribarren erdogia aurpegitik mesedez. Zer? Iso! Edo garezik hasiko naiz oraintxe bertan. Eta zuk, apo nagusi horrek, zenbat ordaindu duzu zure bat gastatuaren eskonta, Batzuketa, non zaude? Zu zer egin diozu? Ala Nik ezer ez da zuk. Egarri naiz! Etxeko espezialitatea. Okazio berezietarako. Eta gau? Badago zer ospatu. Eda Mireia. Azken tantraino. Orain. Pakito entzun nahi du. Ez, Mireia mesedez. Primo? Mireia, Primo? Mireia mesedez. Pakito. Chocolate. Mireia, Pakito ez. Bai. Pakito esan dut, joder. Vale, Pakito.
Bidazu! Mireia! Mireia, ze gertatzen da? Ze esan dut ba ni? Zer esan ez duzu. Horixe da kontua. Jan Andreok, Imanol Manterolak, Bilboko abokaturik ospetsuenak. Bere emaztea maite duen galdetu diotenean. Kaka egin du galtzean. Ez, orain ez, Josa. Patetikoa izan da, Imanol. Patetikoa. Mireia, maite duzu? Gezurra! Butu geratu zara! Ez zara gai izan baietz esateko. Gaur goizean bai, neoski, denen aurrean bai. Gidoia hitzez hitz jarraitu du, baina ze zen neukan maitia? Belarrian pinganilloa jarritala. Orain ez dizu maite duzula. Orain irribarre, orain panikoa, orain metxeroak. Hipokrita hutsa zara. Zuetak zure milaka zerrenda eta gidoi. Ez urbildu. Ez nigana berriz urbildu. Baina ez noiz lehenago konturatu. Zer izan nahi zuretzat, Imanol? Zure bulegoko marigaineko argazki perfektua. Dendako barberik politera, Garik arrazia zuen. Gutarta gaineko monigote putak besterik eskara izan. Historio txarrontan. Eta nik ez dut nahi. Nik ez dut monigote bat izan nahi. Ez dut nahi. Maitatu. Eta maitatua izan. Gaurtik aurrera biak egin nahi ditut. Neurri gabe. Mireia. Berandu, Manu. Berandu. Lortu duzu zure ume ordetxoak zugunatzea. Mireia, ez da zuk uste duzu nahi. Ez noski, gaur ezer da nik uste nuen modukoan pentsa. Gaur ezkondu egin naiz eta bian dibortziatu egingo naiz, Espres. Baina zuek ez beldurtu, Bitartean, festari eutxiko diogu. Gora maitasuna! Sentitzen dut, denuen hau gertatzerik nahi. Egitan zertara etorri zara gaur hona, Txusa. Imanolen honezpena lortzera, ala Imanol konkistatzera. Eta ze desberdintasun dago zure ustez batetik bestera. Txerriek animalia inozenteak dirudite. Baina behin odola probatzen dutenean, geroz eta gehiago nahi izaten dute. Aiontea. Emakume indartsua zara. Bizitzak egin hau indartsu. Hainbeste min eman dizu Imanolek. Munigote perfektua da. Zuk behartzen nuen gizon perfektua. Bizitza perfektua eraikitzeko. Hanik behar nuen seme perfektuaren onarpena. Minak baretzeko. Zorionaren morrontza modarikatua. Mireia. Aita, ez nahi zurekin ahaztu. Ez triste egon aita. Begira, historio
polit bat kontatuko dizu. Basan behin, neskatiatxo bat zoriontsu bizi zen alde amatxo eta bera aitatxerekin. Amak besarkadak oparitzen zizkion, aitak jostailuak. Umeak biak maite zituen besarkadak eta jostailuak. Baina egun zorigaizto baten, amatxo gaizotu eta hil egin zen. Eta neskatilan negar egin zuen, besarkadak nahi zituelako. Gauartan, aita jostailu handi batekin etorri zen. Eta neskatilak besarkadaren paretan. Jostailua besarkatu zuen, esto! Eta da historia polit bat. Mireia, eta zure gaitik egin. Ez aita. Nahi zan egituzulako eta kitxo. Bai, egia da, bai, egia. Nahi izan dudulako egin dut. Baina bitartean, zure aska janaz bete dut. Eta ederto egin dituzuzuk odolkiak. Nik ekarritako, odola zalabatxo, bai. Nik ekarritakoa. Nondik galdetu, nondik ekarria zen galdetu gabe, bai. Txalet bai nahi zenuela, bai. Txalet bat. Bai, txaleta, oporrak, kotxea, dena zuen kontura. Mila esker benetan. Mila esker. Ara, Mireia. Zu nahi baduzu, hemendik aurrera gauzak aldatzeko jango. Orain Mexikotik jasoko ditut zure besarkadak, ezta? Skypen bidez. Zer gaita? Bi bilete Mexikora. 2 ordu barru. Baina norentzat dute bigarren biletea? Flores jauna? México lindo y querido. Arazoren... Kontatuko banizu. Zu ondo ez da, oporra galtzea. Boa, Mexiko ezagutzeko gogoa esan dut beti. Ze imaginazio eskaz. Polizia naiz. Juande! Mireia, a ver. Ez aita, malkorik ez. Zure urtebetetzean ondoko ziagatik abestuko dizut. Gonbidatu maiteo! Ez dutu. Ez larritu. Txerriok badakigu eta labana lepoan sartuta hilko garela. Hori
Barruko piztia atera, barruko piztia gorde, sarritan animalia, izango bagina hobe! Barruko piztia atera, barruko piztia gorde, sarritan animalia, izango bagina hobe! Cumbia! Bizitzari egin zirri, munduari egin irri. Bizitzari egin zirri, munduari egin irri. Batekin zergatik munduan bagaude, zergatik egin gure aukera honei alde. Zertzen hemen bedor zarenen jabe, baina zerbitzateari utzi gabe. Egin dantza, bizitzaren grazia horretan dantza. Ez isildu, zuere ez isildu, askatasunari oiu egin. Mendie galetik gora, guazen itxez lamien altzora, songin jakitzen ondora. Altu egaz egiteko bizitza bakarra da, gu bakarra gara, bizitza bakarra da, utikan maskara. Munduari egin irri. Munduari egin irri, bizitzari egin zirri, munduari